Mezu ulergarriak behar dituzte beren ekintzek zer nolako eraginak izan ditzaketen ulertzeko, batzuetan egoera delikatuak ere zorraraz bailitzateke. Nola nahi ere, hainbatetan ezin diogu arazoari aurre hartu, eta ikusiko dugu baten bat gure seme-alaba enredatzen ari dela sarean edota haren inguruneari zuzenean eragiten dion argazki desegokiren bat argitaratu dutela. Ondoren, hainbat aholku emango dizkizugu egoera horiek identifikatzeko eta nola jardun jakiteko ere bai. Lehenik eta behin gure seme-alaba jazartzen ari direla identifikatzeko gauza izan behar dugu, edota haren intimitatea azalarazten ari direla ikusteko kapaz. Elkarrizketa jarraituak egoera arriskutsuak hautematen lagunduko digu. Konfidantza eman behar diegu laguntza behar dutenean guregana jo dezaten. Komenigarria da beren jarreran aldaketarik dagoen ikustea, depresio indizioak dituen balioestea, sumikorrote dabilen edota adierazten gutxiko jarrera ote duen. Gainera, ikastetxearekin eta irakasleekin zuzenean harremana izan da informazio ugari eskuratuko dugu eta asko lagunduko digu. Jakin behar duzu jazarpen kasuak edota intimitatea urratzekoak berdinen arteko taldeetan gertatzen direla eta oso litekeena dela biktima eta erasotzailea inguru berekoak izatea. Baina zer egin dezakegu gure seme alabenganako abusu edota intimidatze kasuetan? Ezinbestekoa da lasai egotea eta erreakzio zakarrak saihestea. Lehenik eta behin lasaitasuna sortu behar dugu gure babesa daukatela sentiarazi behar diogu. Ondoren, arazoa konpontzeko neurriak hartu beharko dira. Hasteko eta behin gomendagarria da abusu egoeraren probak gordetzea, pantailaren kapturak erabili ditzakezu, bai eta eragilearen informazio posible guztia gorde ere. Komunitate virtual edo sare sozial askotan argitaratutako informazioa salatzeko edota blokeatzeko botoiak daude eta kasu bakoitzean laguntza emateko zerbitzu bat ere badaukate. Hartara, jazartzaileekin lehendabiziko traba bat ezar dezakegu. Adibide bezala ikus dezagun zer eskaintzen duen Twentik alde horretatik. Ezabatu laguna, blokeatu erabiltzailea edota salatu erabiltzailea aukerak dauzkagu. Oro har, sare sozialeko administratzaileek neurriak hartuko dituzte, salatutako argazkiak erretiratu edota erabiltzaileen sarbideak kenduta. Jazarpena ikastetxetik baldin badatorri ipini zaitez ikastetxearekin harremanetan neurriak arditzaten eta arazoak konpon dezaten. Ezerk balio ez badu gogoan izan bide legalari ere hel dakiokeela. Ez izan zalantzarik joan poliziarengana eta egin salaketa behar izan ez gero.